Jonek egiten dizkigun galderai erantzuten saiatuko naiz, ez? Guk zoritxarrez ez dakigu bretxarekin zer gertatuko da hurrengo hilabeteetan, eta beraz ezin dut seguru esan zinekin ere zer gertatuko da, ez? Badirudi udal gobernuak peskaderia eraikina ustu egin nahi duela, eta hortarako negoziaketetan ari dela, dio urtea amaitu baino den gainera burutuko dela soluzioa, eta hori horreda badin bada, ba, urte bukaera baino den jakingo dugu guzti honen berri, baino gaur ez da posible jakitea zein dan epe daburrean, zoritxarrez, ba, bretxaren etorkizuna eta batez ere peskaderia eraikinaren etorkizuna.